Batik eta Xumai, Donibane Lohitzuneko merkatuan barazkiak saltzen dituzue. Goiz guzian deus gutxi saldu duzue. Merkatua zerratzeko oren bat gelditzen denean, Xumai, prezio guzien apaltzen hasi zira. Batik hasita 3 bertsu 8 txipian. Merkatu zahar hau da, beti joaiten ustuz, ta gure lana ezin dugu egin gustuz. Bainan zerbait erteko dut nik horri buruz, aixe merkatzen duzu, ai, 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 atzokoak salduz. Gainean ditugunak, garai itxusiak, nik atzokoak saldu ta zuk ikusiak. Ongi apaldu ditut prezio guziak, ez baitu kontserbantik, ai, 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 ene barazkiak. Kontserbantik ez dila, arrazoin ergela, eta badu aste bat oiek hor direla. Ene erantzun hori ez da hain epela, ta zuzure tomateak, ai, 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 bezen bat ustela. Asarrez ira eta neri eman nahi min, bezerorik ez baita gure mainerat din. Nerea ustela da naiz ongi jakin, saldu gabe hor zira, ai, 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 zure berdin berdin. Ni ere gaizki noa, gaizki doa denda, ez dut eginen orai problemen zerrenda. Oizu leku hausten dauzut, hausene ofrenda, garaziko turistei, ai, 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 erreskio saltzen da. Baina niretzat hori gelditzen da urrun, erreskio saltzen dela naiz duen ezagun. Eta nik nahi baitzaitut nere ondoan lagun, saldu ez dugunakin, ai, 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 bazkaldu dezagun.